filtro baten diseinu ariketa honetan eskatzen digute filtro bat diseinatzea. Normalean ematen digute sensoraren seinalearen frekuentzia maksimoa, interferentziaren frekuentzia eta horien arabera diseinatzen dugu. Kasu honetan, grafikoki ematen dizkigute bi seinal. Bata motel hau, esan digute sensore batena dela, eta beste azkar hori interferentziarena dela. Eta beraz, bertatik atera beharko ditugu balioak, eta eskatzen digute zer egin dezakegun interferentzia azkar honen amplitude hori gehiago balio gabetzeko. Naiz eta txiki izan amplitude hau, honekin konparatuta, ez da horren txikia eta gehiago balio gabetzea nahi dugu. Beraz, ja, hasi zen aztertzen. Esan bezala, seinale motel hau nahi dugu mantentzea dan bezala eta beste hau balio gabetzea. Orduan egin behar dudana da, seinale honen frekuentzia lehen da bizi kalkulatu, grafikoki hemen periodoa hau neurtuz, frekuentzia izan behar da inbertsoa, eta berdina bestearekin, ia ze balioak ateratzen diren. Begira, seinal periodiko honen periodoa da hemendik 0,0 bost, minus 0,00 bost, 0,00 bost arte, hau da periodoa horren bikaitza, izango zen seinalearen periodoa da 0,00 bost bider bit, 0,0 bat segundo. Beraz, seinalearen frekuentzia, edo sensorarena, izan behar da honen inbertsoa, berdin 1 hertzio. 1 hertzioko seinalea daukagu hemen. Normalean sensore baten seinalea izan behar da seinale jarrai bat, kasu honetan periodikoa da, eta bere frekuentzia maksimo bezala hartuko dugu. Neurtu dezagun orain, interferentziarena. Ia, interferentzia behiratzazue. Onutza milisegundo bat arte, baditugu, ja, zenbat periodo? Bat, bi, hiru eta lau. Beraz, milisegundo bat zati lau, 0,25 milisegundo izan behar da interferentziaren periodoaren, seinale honen periodoa, 0,25 milisegundo. Beraz, bere frekuentzia, emiren frekuentzia izan behar da honen inbertsoa, bat zatite emi, eta bateratzen da, lau kilohertzio, lau mila hertzio. Beraz, seinalearen frekuentzia 1 hertzio, eta hau lau kilohertzio. Beraien artean ez dago ez berdintasun handirik, ikusi ezagun zer egin dezakegu. Bale, kasu hauetan, beti filtroa diseinatzeko, egin beharko dugun betikoa, izan behar da, frekuentziaren ardatzak marraztu eta hor bertan egin diseinu guztiakia. Hemen grafika bat, frekuentziaren izango zana, etxe hau ez du nahi, ja, hortxe. Hau jarri behar dut onditxu xo, onditxu behar da, venga, bai, beste bat, azpira, L eta hau xartu behar dut. Eta emitxe. Bale, guai txikixo, ez da gurren handia izan berri. Eta orduen, hau, frekuentzia logaritmikoa, log F. Eta bertan irudikatu behar ditugu seinalearen frekuentziak, interferentziarenak eta filtroaren diseinua. Esan bezala, ia, frekuentziaren seinalea hemen bakarra, normalean frekuentzia maksimo hartzen dugu, demagun hemen dagoela. Bai, hemen dagoela. 1 hertzio. 1 hertzioko seinalea daukagula. Eta interferentzia 4.000 hertzio, adibidez, ez dakit, hemen. 4 kilohertzio. Eta filtroa diseinatu beharko dugu, irabazpena bat izateko hemen, eta gero balio gabetzeko hau, aldugun eta gehiena. Bale, filtroak diseinatzerakoan, ze irizpide hartzen dugu. Seinale hau edi desfasirik eta barez sartzeko, ebakidura frekuentzia egiten dugu beti, hau aldiz, frekuentzia hau bidera maraldiz. Adibidez, demagun, hau dela, hemen. Hau dela 1000 hertzio, kilohertzio bat. Kilohertzio. Dela amaraldiz seinale hau, eta hau hartu behar dugu ebakidura frekuentzia bezala. Bale? FC, irizpide bezala. Horrela, segure filtroak egin behar duena da, horrutzaino, irabazpenik ez sartu, ez galerarik, irabazpena bat izango zen hemen, lehen ordenako filtro pasibo bat erabiltzen badegu, izango zala RC bat, hausen gabiltza diseinatzen, RC filtro bat, RC hemen, pasibo bai, baina buffertxo bat jarri behar diot, esan ez konektatu dezakegula, serien, eta ez dauka hemen eragozpenik, edo urrengo resistentziak ez daukate eraginik honetan, bale? Egoera, hau izango zen, eta gero nahi duguna, hortik aurrera, ebakidura frekuentzia horretik aurrera, irabazpen hau bat baino txiki hau izatea, 4 kilohertziotan, irabazpen bat, ez dakitzen batekoa, bat baino txikiagoa, zenbat izango zen, horrentxe kalkulatu behar dugu. Orduan, lehen ordenako filtroa baldin bada, ebakidura frekuentzia hau baldin bada, diseinatu dugu gauza garrantzitsuna, horrek kalkulatu dezakegu, ebakidura frekuentzia baldin bada kilohertzio bat, ze irabazpena izan behar dugun 4.000-tan.
Vale, orduen, irabazpena, izan behar duguna, frekuentzia baldin bada 4 kilohertzio, dela 4 aldiz ebakidura frekuentzia, hau gutxi gora bera kalkulatzen genuen, osea, horrelaxe. Ebakidura frekuentzia zati F. Hau lineala denez, hau betetzen du. Ebakidura frekuentzia esan dugu dela 1000 kilohertzio bat, eta frekuentzia interferentziarena 4 kilohertzio. Eta bat eratzen da 0,25. Bueno, hau bat baino txikiagoa da, baina ez da horren beste. Filtro hau horrelaxe diseinatzen badegu, eta seinale hau sartzen badiogu filtroari, interferentzia hori balio gabetu behar dugu bakarrik, hau zati lau. Jobar, eta nik uste dut hori asko ez dela. Egin genezakena da frekuentzia bakidura onutzago ekarri, hemen malda honen ondorioz irabazpena handiago izateko, baina diseinu irizpide hau beti mantendu behar duguna da. Egin behar duguna da, proposatu behar bada, bigarren ordenako filtro bat. Bigarren ordenako filtroa ikusi genituenak, hemen daukat beste transparentzian, hemen, begiratzazue teorian daukazue, hemen ikusten da, erditik entzen manaiz, bigarren ordenako proposamen bat, eta hauek ere diseinatzeko hortxe dituzue, hemen dituzue formulak diseinatzeko resistentzia eta kapazitate guztiak. Batez ere, erreiru errauze bat, eta zebi honek irabazpena sartzen duelako. Vale, orduen, esan dezakegu proposatu behar dugula bigarren ordenako bat, hau lehen ordenakoa zala, ordenakoa zan, eta ez zaigu gustatu sartzen digun irabazpen. Ez da nahi dugun, behar dugun txikia, handiago izan, txikia, gehiago balio gabetu beharko zuen. Proposatu dezagun bigarren ordenako bat, bigarren ordenako filtro bat, ikusi duzu teorian ze zirkuito den, hori ez dago ikasi beharrik, honek eman behar digun, berde hartuko dut, berri ilun bat, honek eman behar digun erantzuna izan behar da, ebakidura frekuentzia arte, mantendu behar dugula kilohertzio batean, baina gero hortik aurrera irabazpena gehiago murrizten da. Hau jaisten da, 20 dezibilio hamarkada bakoitzeko, hau jaisten da, 40 dezibilio hamarkada bakoitzeko. Eta hemen, kalkulatzeko irabazpen hau, formula hau xezan. Hau da, lehen ordena, lehen punto ordena, hemen bigarren ordena, irabazpena 4 kilohertziotan, filtro honentzat, da FC, zati F, baina berbi. Beraz, hau atera behar da, ia, 0,25 berbi, zenbatitzen da. Ziazo kalkulagailea hartzen, 0,25 berbi, 0,0006 bost irabazpena, hau izango zen, 6,25 mili, edo 6,25 bidera mar ber minus iru. Eta orduen, jobar, irabazpen hau nahiko txikia da, konparatuta honekin. Beraz, horrelaxeko filtro bat diseinatzen badugu, eta seinale hau sartzen badiogu, honi ez dio ezer ez egin behar, eta txiki hau baliogabetu behar du bider 0,0062 bost. Horixe irabazpen oso txikia da eta interesgarria. Beraz, irteran hau iaia ez da ikusi behar. Vale, zer gehiago. Orain, FC erabaki ditugula, erabaki bagendu filtro hau egitea, bi hauek diseinatzen dira, R eta C diseinatzen dira, behin FC erabakita formula honekin. Bi pi RC, ebakidura frekuentzia da, bat zati bi pi RC eta hemendik aukeratzen dugu C edo R eta bestea bakandu eta diseinatzen dugu. Beste honen kasuan, formulak hauexek dira, hemen daukazue teorian, hauek ez dira ikasi beharko, baina ikustazue behin FC jakinda, aukeratu ezagu C bat eta R lau bakandu. Eta hemen FC jakindaia, direla kilohertzio bat, hau aukeratu eta hau bakandu. Horrela diseinatzen dugu filtro hau, bigarren ordenako filtro hau, kalkulatuta, C bat, C2, R3 eta R4. Eta gelditzen zaigun azkeneko gauza, hauxe da. Bigarren ordenako filtro honek badauka hemen atal bat irabazpena sartzen diola. Irabazpen hau aplikatzen zaio bai seinale motelari, hemen bai seinale altuari. Beraz, nik hemen suposatu dut irabazpena bat zela, baina ikustazue irabazpen hori dela bat gehi errebizati erre bat. Beraz, hor aukeratu dezakegu bedozin irabazpen, aplikatu berzala iola. Honi eta seinale motelen bat irabazpenari. Bueno, ez daukate uste dut ez dela horren garrantzitsua. Hau da, R bat eta R2 diseinatuko ziren aukeratutako edo ariketan esaten diguten irabazpena lortzeko kasu honetan ez digute ematen. Beraz, horrelaxe utziko dugu.